Abeslari batzuk hasi zela plazaratzen, plazaratzen. Ba, ba, oso modu xumean hasi zian plazaratzen, zera manajerri gabe, furgonetai gabe, afaldu gabe, txatzen txaki jatzen. Ba, ba, ez pentsatu, kontzertu errak, ez dituzten oso errak. Ba, frontoietan, hotza zakatzen da, zera fokoi gabe, amplifikadore gabe, entxufei gabe. Bueno, amplak. Amplak ez ampelot. Imaginatu haik, zera frontoi bat jendez gainezka eta ziai kantatzen mikrofonoi gabe. Alda zatima, bila, manetane, busa bila! Gorra, gorra, oso, oso gorra, oso gorra. Oso gorra, nola datu jen gauzak, oi, oza, ala, zenbat mikro behar dituzu? Sei, tori, amar mikro, ala, zenbat bat behar dituzu? Ama sei, tori, berroita amar mikro gertak, ala, batu gertak, zer egin beste bakti hori, baina, ala, gara ertan berriz, ez mikrorik, ez amplifikadorik, gitarra bakarra, denontzat. Gitarra bakarra. Horregatik juten zian elkarrekin. Eta horrelaxe sortu zen ez dok amai. Mendian, naradean, aurritzen da lore txobat. Aurrian, ume txobat, lore txobari begira. Bagaria hila, laga bogaz egazain, zoi belen armatirokun. Ibiltzaile bat bezala, hemen nanamate, bi eskuak loturik, Zor maitea, duraren ertzean, uraren ertzean da, basati betzean. Negarrek iten dezu, abeak sietzean, inien epistetanin, zutazaraitzean. Zikinen iturri garbiak, aukitu nahi dituen poeta pistea. Hor problema segerrekin, segerretekin. Beak, gitarra eskuratu orduko, beste hor jaien. Segerre kanta luze luzean, usteatzen, oaitik gora estrofakoak eta hola. Eta beste hor batxen, zai. Poeta pistea. Gitarra bakarra, eta gainera espainola. Horrela ikartan euskal musika! Gogorra, gogorra! Eta zensura! Konzertuak, zea poliziaz josi, eta dana sekretaz josi. Aldamrikoari galetu ezkio, aizu batak azu orduik. Erantzuten espazun biletako bat. Edo gorra. Edo sekreta! Konzertu ez zidea zai entzun dira! Gara nahikoa da polizi bat azaltzea dena katazteko. Hori hemen, han eta Frantzian! Hori izan, aurreko sentimoil gabeko ikuskizunean gauza beha beha esan guen. Behi, gauzak ez ditut, sekula aldatzen, gauza batzu bintzat. Ez dok amairu, zera, Oteizak jarri ziren izena. Hobe, diru pixka bat eman izan bari. Dirua? Zertako? Hombe, gutxienez beste gitarra bat, besteko bi gitarrekin beste itxura bat. Gila, bueno, alde, arber pentsatik behin digut. Zigarri zen nire gitarra? Zein, espainola? Gara ertatena zen espainola. Bo, dantana ere, zen saladilla? Ez, gila. Nire ilusia hori daitez, jara, mikel hau bat nire gitarra egin jotzen. Ez dok amairu. Gu, hasierako bilera gitarrak, egon dut, eh? Asirako bilera, asirako txaita bilera, eta akordatzea daiz, azze bilera, akordatzea daiz nau. Kriston ez dabaiz, lete.
Jende asnerazin behar dugu, muitu erazin. Ile garai, guria ikuskaria ez, guria sentikaria izanen da, Oteizak arrazoia di. Bersalde bat, Oteizak. Oteizak ezkiate, baina Crowledge Basko Konvergenzia Espazio Temporal. Bueno, bueno, ni jarriko jatorri, hoi hartzuk euskera garbiak. Letra sakonak berrit dugu esa, Xabier, letra sakonak Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zintudan. Xabierrek ere oso poema politia da, bizka. Bueno, naiz errekaz eginen iturri garbiak aurkitu nahi dituen poeta tristea. Motxia, Xabier, motxia! Letra ez da importantia, letra xirrizti, mirrizti, izan iso, xirrizti. Eta, bapartaren, indar, evokatzaria, esako, bagenu, genu, izkun. Zabat. Ez da. Galtzen. Ez dakitenek. Ikasten. Ez. Dutelako. Dakitenek. Erabiltzen. Ez. Dutelako. Baizik. Bueno, afaldu ere ibarko dugu.